Egin bardu kaka, Kaka egin bardu. Ike? Atea berda edo ez? Atea? Eta behar. Seguro? Ez que gero igual egiteko teiatu atea. Baliagarria da, Amore. Badirudi jendea dagoela, baina Irland. Irland ez dago, ez dago ez ez. Ez zuaitxik, piramide moduko bat. Anklatu bat, bi, eta... Hor dago jendea, ez dara mateaterik. Ikusten dut, pizka bat, desolatzaile. Osa, ez dago espalmondorik, ez kokorik, ez horre... Tapatzeko ezer, horregatik dinotik atea hartzeko. Mikel, hor datoz bi. Ate hori igual, 1 kilo pesatzen duela, inge. Pues 1 kilo, pues bueno, pues bion artean. Ez dugu egiten 1 kilo? Ni utxiko nuke. Bai. Apa, bakizu zeren bidogunez, ez da? Guantxa jeten naiz da, monin aroa. Ni Markel. Markel eta Amore. Aiepa, naroa. Ai! Posten naizek, haunque ikustez. Eta ero badago jendian orduan ezagit, haien gana urbildu doez? Ni bakarri nago ez dakit. A ver, kau, kendu behar du? Kaixo. Kaixo. Bueno, gara Mikel eta Inge. Kaixo. Zuzara? Bizurine. Vale. Ni andore. Kaixo. Irukote? Inge, kaixo. Ni Markel. Kote zarie? Ez ez ni bakarri. Vale, osea, zuek bikote, zuek ere bai, eta zu bakarri? Ni bakarri. Goaz. Bai, a ber zer moduz. Zelako bidaia, Mareatu zarie? Mareatu, baina... Botaka etorri gara bidai. Bai, Nire tropezoiak, aurpegira. Tigo, hau daia lamentable irudia hartzeko, osea... Neko gura, hemen, gure bat zuen. Bada? Bai. Barruan nago kubitoa. Saltu zia. Area hor bakaia. Gutxi, Horrela, ez da? Bai. Nako guamen sobran. Pero genitun zuaitzak, palmeritak, kokitos, no? Karibe. Desolatzailea. Bai, no? Bai. Hor da gure atea. Lurre! Hau den mareu eukietena. Naufraga dugu, Bai, pixki bai. La Rusia. Epe! Bai, zuzate pixki. Zer? Ez, pixki zate. Bale, ostras, kusten zer hori. Hau ba, Epa. Zemoz? More. No, ni xuan. Mikel. Zuk? Andrea. Bai, nien. Kostata baina aldunaz. Hau da nire terrenoa. Lurra, ez eura. Apa, ni Markel. Bai, More. Naroa, zaude bakarri zure bai, Bai. Nire bai. Así que igual, da bera. Segurena. No, kontatzen ari nintzen ia zen badut. Jende gauden. Da ikusi dut bost bikote gaudela eta 2 pertsona daudela bakarrik. Hortik bat emati igual, ibiliko galduta. Bai. Etorri nazenetik, du, goziegas. Ni gozea bebai daukat pizkatxo bat, azkenean bota dutena hor da, eta bueno. Ikusten bautxut gon bitxoi botatzen marino emango txut, Ba, floja ziratu, ez dut espero, hori, Pare bi potolo barrabila, no sé. Bai, batxuetan ziflatzen dira, Antze, batematu datoz? Balsa estilo batekin. Alupa estilo batekin. Ez dira hurbiltzen, Lur da inigo. Izango dira. Gero eta urbiago, korronte gehiago, aire gehiago, eltsiko gogoak, piloa gainera. Zaila egiten ari da, Ja, eski, nago urduri orduan ez dut egingo, ala. Zioan horratxera. Bai. Ez daukasun dama papera. Pues es que igual Egin da ureta garbitzea. Ba, irla txikia, janaririk gabe, gerizperik gabe, eta orain
garrantzitsuena kaka egiteko lekurik gabe. Baina, bueno, bilatuko dut pizkat bizitza. Kaktusak daude, kauen, Dios. Lehenengo esperientzia oso naturala. Kaka egin eta uretara garbitzera. Eta are pizka batekin, hor utzi, zulo baten. Damagu bi ordua menia. Ez ordu bete zion. Gainera hori duken da, jende pila, Amar pertsona dauka. Diego eta Lur dira? Izango direz, edo igual beste pareja batzu. Ikusten dana, eta ez dakitela oso ondo, nola esaten da? Arraun nien, Eska, deskoordineta datoz. Hiru egun amentu. Venga ya. Dizute putada bat, horrela etortzea. Zuek esari etorrena? Esari horrela etorrena? Baina igeri egiten. Igeri egiten? Baina ez hainbeste, Danak edo zuek bakarrik? Ez, guztiok igeri egiten. Guztiok igeri egiten. Bai. Isla bonita, Me cago en la puta. Beran daiteke hau? Beran daiteke hau? Bai. Dago guztiok, Etorre gara botaka, osea, botaka egin dugu boste, hemen ez, Beran dut zura? Ez, nik ez dut beran. Bakarrik... Zeran da zu izena? Joseba. Joseba, ni Marker, nua seria? Sopelakoa. Bisok. Anaia gerta. Pentsatzen arraunlariak zirela eta dira saskibaloiko jokalariak guzti. Ni nahiago dute. Besoengatik eta itxuragatik. Ni nahiago dute izatea saskibaloizko jokalariak arraunlariak baino. Ez dakit, igual, ate hartu edo... Gira, oso urrun dago, korronte eramaten du. Bai, claro. Zer, ne duzu ya? Esan dut, azkenetik hartuko nuela. A ber, zertarako hartuko duzu ate hori. Peisatzen duen kilo. Vale. Zuk ezara sartu, osea, bere nila. Vale. Hombre, ez nintzen bakarrik joango. Esan dut, eta esan diazu ez, zertarako nahi duztatzea. Ni ez nabingo eze beson bine. A ber, hemen geratuko garen lehenengo. Zer egin beharko dugu, lo egiteko, edo ez dakit agian txabola bat, edo ez dakigu zingo dugu. Zazpi txabola. Azkenengoak heldu da ideia lapurtu. Hau naufrago da, tio. Ez badabe ikusi soka hau, osea, tio, en serio, osea, mal vamos. Ja lo creo, azkarrago ibili behar dala. Hemen momentu bajaten pentsatzen hasten zara, da hurrengokoan ja beste bat ideia lapurtu dizu, así que hurrengoroko badakigu. Igual zuzen? Hemen imposible, Hemen imposible. Bai. Baina eski dauz hartzen makillaketa eta ez dakit zertan. Zuai botako nasistatxu bat, deskantzatzeko, eta gero ikusiko gugu. Badau baliabideren bat, hor dauze itxasontzizati batzuk eta ateak gerizpea moteko. Baina, pues bai, bai. Atea ikusten badot jungonaz bere bila. Ja, atea, tio. Ni pentsatut, kagada bat izan dela, baina. Atea esartxe. Da, ia non dagoen atea baina. Ez nahi sartuko. Ez ditugu ez garaziko gauzak aurpegiratzen, ze terapia bezala erabiliko dugu hau, ez gara zerretuko. Egin aldugu gerizpea gauza askorekin. Ate hori... Gauza asko pertsona pila bat gara, elkarrekin bagauz, eta azten badoa diezuria egiten. Ja egingo dut gerizpea, ez hasi. Bale, arearekin egingo dugu. Vale. Gaztelu bat egingo dit. Bueno, nahi baduzu gaztelu bat. Egin behar duguna da pina, ez aurpegiratu gauza, eta asko maite garela gogoratu. Zein oina, Gogoratu, Ordu bat dara matxagu hemen. Daramagu. Baina eski asko maite du. Orduan ez dut galdu nahi, eta hemetik
itzen nahi dut sariarekin eta Mikelekin eskontxan gastatzeko. Bera ez, bera aurreztu nahi du, ni eskontxa bat. Berainek gainera hangoa lapurtu digute, hasi. Kendua genion kaiukoa beste bikote horri, ez dakigu izena. Ebe bai egin behar da harreman apur bat, bestela irabazten duzu proba guztiak, venga. Egia da, pozik jarri garela biok, ze, bueno, pizka bat, biok eskatzen genuen azan. Nik horrelako neska bat eskatzen nuen eta bera horrelako mutil bat. Josea, itxoiten hau. Azke esan dit, hemen geratuteko gauzak lapurtzen abezelako digo. Benetan, Joseba? Sí. Pero bueno, iniziatzen naiz nire nahi, bakarrik. Besta, bueno, a ber, hemen dana konkurtsanteak gara eta esan diguzu ea hasieratik bikoteka dela. Ez dut ez da urik edan ez. Esan da betanak, ura da. Ura? Hartu otura, abera sartu eta bota. Nire tripa da sagrao. Pues izan gara igual pizka bat pantxitoak. Gure akatsik handiena izan da atea esartzea. Begiratu bera aurpegira. Zirik ez dut ez da oidarik nahi. Estoy soñando. Casi interesante. Eta horiek ez dakebe, etxe-etxeik gu bezala. Une ez dik hartuko, Zazpi ginen, guk dakigun ez da, baino? Joseba. Xabi, zen gauz, momentuz? Momentuz, 2, 4, 6... Hamasei. Ze utin berdio. Utin berdio. Guk ez. Nada, goia. Buelta bat goiz boten. Vale. Oen kompartidu metodo. Ez dakit, Egude kompartitzen. Ez den nahi baino. Kompartitzeik ez dela nahi baino. Zapate. Daukat asmorik nire lekua usteko inori. Harema topagu. Tremo gai ez. Trukea gengo dugu honekin. Hemen barruko zozer gure badabe. Zozer hemen biozkoa. Zerbait trukean, adibidez, txabola aldaketa. Txabola iteko gauza. Adibidez, Barko dugu. hartu hori bai. Piniko dugu zapurtzu bat frogan eurek bai. Eta hasiko gaia jokuen. Azkenak etorri ga, baina... Zozer topagu. Euro. Hamen itxeko gu. Venga, jolastuko dugu. Biri. A ver, txabola bat honen truke? Gerizte buru bai, ematen ditugu. Bai, apurba bakarri. Aputxa bakarri. Zela ningogu? Zela ningu. Armie da, bueno, pentsagu ezakite, igual txabala bakotxatik zozer emoten bozkuzue behintzet zozer reiteko. Egur zati bat, hau da. Egur ematen zeu zokatxo bat. Ya te digo, ya. Egur bat. Bandera Entonces esago krema bat hartu. Osa, a ver, niño. Hostia, Bai, heltzen die. Krema gehiago gure boduzue etorri. Bueno, eta ointxeia borondatea onartzen da. Pagetzen dutxu baina okelagaz. Narrua emongo dozta. Hori beran dutxu hori bat. Pungo ga berbetan. Naufragoak izango ga. Nik uste dut momentu hau inork ez paskula kenduko, Osa, momentu politxan be, bizi bidien, naufragoak izan da hori zen bali. Pareja bat falta dela. Han daudela pareja bat, ez dela etorri. Eta bile bakarrik etorri diez, bai. Ez hautzen nahiko, Ja bikotea gara, ja ez diguzue bananduko. Espero dut. Te imaginas, goina gertxe bertzebi, por ahí, terratea zuarekin eta zuarekin. Nintzen larritxuko ere ez, bino, manosea ez. Baki besteari kontatu diogu gure alguneak eta... Oida. Horrelako gauzak osatu ja ez.